Manifestazio jendetsua eginda Iruñan Palestinar herriaren erresistentziaren alde. Estatuko mediku honenaren aitortza egin diote Juan Miguel Gil Jaurena Elizondarrari. Osasunbidea Nafarroko Osasun Zerbitzuak utz egindako 106.866 hitzordu erregistratu ditu urteko lehen seilekoan. Nafarroan 1.232 langabe gutxiago daude eta afiliazioan 4.537 langiletan hasi da azken urtean. Nafarroko gobernuak kliko jarri du abian debaldezko eta herritar guztientzako gaitasun digitalei buruzko prestakuntza kanpaina. Nafarroak bere turismo gastronomikoa sustatu du 21 kazetari eta influencerren aurrean. Marketing digitaleko ekintza hontan parte hartzen duten personek 4 milioi jarraitzaile baino gehiago dituzte sare sozialetan. Iruñeko udala Zilbetiko monasterioaren kalea birmoldatzen ari da Donibaneko irisgarritasuna hobetzeko xedez. Zabali da urrian debaldezko mintzakide euskerazko mintza praktika programan izen emateko lehen epea. Ipar martxa tailerra eginen dute urriaren 18an Donesteben. Milaka lagunek egin dute Palestinarekin elkartasuna plataformak deitutako manifestazio jendetsuan Palestinan izandako genozidioaren aurkako aldarria. 20 autobus baina gehiago iritsi dira Euskal Herriko hainbat lekuetatik Nafarroko hiriburuan egiten ari diren manifestazio nazionalean parte hartzera. Erresistentzia palestinarraren aldeko aldarrikapenekin hasi eta amaitu dena eta Israelgo estatuaren desegitea aldarrikatuz. Manifestariek berdez, xuriz, beltzez eta gorriz tindatu dituzte Nafarroko hiriburuko kaleak. Eguerdiko 12 Antoniutitik atera eta Armada etorbidetik Olibeto Kondia, Nafarro Behera, Merindadea, Carlos Hirugarrena, Orreaga, San Ignacio eta Sarasate igaro ondotik. Mobilizazioaren aurretik Palestinako bandera handi bat ikurrina bat eta Palestinar erresistentzia aurrera leloa zuen pankarta bat atera dira. Israel desegin. Ibilbidean zehar boikot Israel Palestina askatu. No es una guerra, es un genocidio edo gora Palestina erresistentzia, gora Palestinako herriaren erresistentzia bezala oihuak entzun dira. Jende ugari ibili da ibilbidean zehar manifestazioarekin bat egiten. Manifestariek armadaren etorbideko 2 erreiak okupatzen zituzten eta burua baluarteraino iristen zenean, oraindik ere Antoniutitik irteten ziren personak zeuden. Protestan parte hartu duten milaka personen artean Maria Txibiten Nafarroko lehendakaria, Laura Pérez Ruano eta Ramon Altzorri zeuden. Ibilbidean ez da istilurik izan manifestarien eta poliziaren artean. Polizi Nazionalak gobernuaren Nafarroko ordezkaritza inguratu du eta manifestariek boikot Israeli pegatinak itsasi dizkiote hainbat negoziotan, konpliziak direlakoan. Manifestazioaren amaieran irakurri duten komunikatuan, komunikabideen aurreko adierazpenetan bezala antolatzaileek Euskal Herrian greba orokorra deitzea eskatu diete sindikatuei urriaren 15an. Gazako egoerari eta Israelgo armadak Global Sumun ontziteria humanitarioaren antzeman berriari erantzuteko. El Confidencial edabideak bertze urte batez herrialdeko mediku nabarmenenak identifikatzeko bidean murgildu da, ibilbide eredugarriak dituzten profesionalak omentzeko asmoz. Horrela, 34 espezialitate diferenteko 102 medikuri egin diote 2025ko mediku honenaren aitortza. Elizondon sortu den Juan Miguel Gil Jaurena tartean. Gil Jaurena doktorea figura nabarmena da nazioarteko haurren bihotzeko kirurgian eta transplantetan batez ere. Gaur-gaurkoz haurren bihotzeko kirurgia saileko burua da Madrilgo Gregorio Marañón Unibertsitate Ospitalean. Baztandarra medikuntzan lizientziatu zen Nafarroko Unibertsitatean eta famili medikuntzan espezializatu zen Gasteizko Txagorritxu Ospitalean. Ondotik kirurgia kardiobaskularrean ere espezializatu zen Bartzelonan.
Osasun bidean, Nafarroko osasun zerbitzuak huts egindako 106.876 hitzordu erregistratu ditu urteko lehi seilekoan. 2025ko urtarrilan batetik ekainaren 30 bitartean erregistratutako maiztasun eta presentzia datuen azterketaren arabera. Hitzordu horietara ez da inor aurkeztu eta ez dira aldez aurretik bertan behera utzi, beraz, galdutako hitzorduak dira. Hoietatik 89.857 hitzordu huts egin dute lehen mailako arreta familiko eta komunitateko medikuntzako konsultetan. Erizaintzan eta pediatrian egindako jarduera guztiaren 2,2%. Ospitalea arretaren kasuan 3 ospitalek, Iruñako Nafarroko Unibertsitate Ospitalak, Tuterako Reina Sofia Ospitaleak eta Lizarrako Gartia Orkoien Ospitaleak 17.009 konsulta huts erregistratu dituzte. Hoietatik 5.769 lehen konsultak espezialitateren batean. Jardueraren 3% eta 60%, eta 11.230 konsulta segidakoak edo berrikuspenekoak egindako konsulten 3,39%. Datu horien aurrean osasun saila jakitun da sistemak dituen erronka guztiez eta hartzen ari diren eta hartzeko dauden neurriez. Hau da, osasun karpeta personalaren zitazio modulua hobetzeko lanean ari da, erabiltzaileari bere hitzorduen kudeaketa erraisteko, eta herritarrei osasun baliabideak erabiltzeko lankidetza eta erantzunkizuna eskatu die. Hitzordu batera ez aurkezteak eta bertan bera ez uzteak lehen mailako arretako profesionalen agendan hutsune hori galtzea dakar. Horregatik hitzorduak behar besteko aurrerapenez bertan bera uztera animatzen dugu, beste persona batek aprobetxatu ahal izan ditzan. Irailean erregistratutako langabeziaren jaitsierak 10 langabe gutxiago, hileko -0,04ko jaitsiera dakar eta urteko terminoetan berriz 2024ko irailean baino -0,04,16. 28.380 pertsona daude langabezian, beraz 2008ko amaieraren antzeko langabezi mailak ezarri dira. 10 pertsonako jaitsiera horrek aurreko 3 urtetako joera uzten du, izan ere 2022ko irailean eta 2023ko eta 2024ko hilabetetan igoerak izan ziren, baina hori bai modu arinean. Afiliazioari dagokionez hileko -0,23ko jaitsierak hilabetean 720 afiliazio gutxiago izan direla esan nahi du. Gainera urtebetean batez besteko afiliazioa 1,46 hazi da, hau da, 4.537 afiliazio gehiago. Azken batean, Nafarroak enplegu maila historikoetan jarraitzen du, izan ere, 314.375 afiliazioak serie historikoko 5. zifra altuena da. Bertzalde irailean 34.822 kontratu erregistratu dira eta horietatik 6.839 mugagabeak izan dira. Nafarroko Gobernuko Lurralde Kohesionarako eta Unibertsitateko Berrikuntza eta Eraldaketa Digitaleko departamentuek Kliko debaldezko prestakuntza kanpaina abiarazi dute gaitasun digitaletan herritarrei hezkuntzarako sarbide emateko eta egungo gizartean funtsezkoak diren trebetasun digitalak garatzeko aukera paregabea eskaintzeko. Teknologia zure erritmoan lelopean Klikoren helburu nagusia da prestakuntza eskaintza osoa eremu digitalean bateratzea eta zentralizatzea. Hezkuntza teknologikoa persona guztiei hurbilduz, haien kokapen geografikoa, adina edo maila sozioekonomikoa edozein izan da ere. Nafarroko Gobernuak eraldaketa digitala politika publikoen ardatz nagusi gisa hartzeko hartu duen konpromisoan kokatzen da ekimena. Pasaden astean, Nafarroko Gurutze Gorriaren egoitzan egin den kanpainaren aurkezpenean Lurralde Kohesionarako Kontseilaria Oskar Txibitek nabarmendu du ekimen honekin prestakuntza digital demokratizatu eta herritarrak etorkizuneko erronketarako prestatu nahi direla. Helburu nagusia gaineratu duenez, biztanleriaren sektore zabal bati eragiten dion eten digitala murriztea da. Gero eta digitalizatuagoa den mundu batean
modu eraginkorrean integratzeko beharrezko tresnak emanez herritarrei. Kliko prestakuntza digitaleko programak ikastaro eta prestakuntza modulu ugari eskaintzen ditu, digitalizazioaren alderdi giltzarriak maila guztietan biltzen dituztenak. Hala, oinarrizko alfabetatze digitaleko prestakuntzatik abiatzen da. Eremu digitalean hasi nahi duten pertsonei zuzendua, eta oinarrizko tresnak erabiltzen ikasi ahal izango dute, hala nola posta elektronikoa, web nabigatzaileak edo sare sozialak. Bitarteko trebetasun digitalei buruzko prestakuntzari dagokionez, produktibitate tresnak datuen kudeaketa, eduki digitalen sorrera eta plataforma kolektiboen erabilera ezagutzeko ikastaroak daude. Gaur egun banka digitalari, Android mugikorren erabilerari, inteligentzia artifiziala aplikazioari edo internet bidezko izapidei buruzko prestakuntza aktiba daude Zintruen Igonbeiren, Kasetan, Berriobeitin, Iruñan edo Barañainen. Interesa duten pertsonek, kolektiboek eta erakundek ikastaroei buruzko informazio guztia eskuratu eta izena eman dezakete klikonavarra.es atarian edo 012 telefonoaren bidez. Bertan prestakuntzari buruzko orientazio personalizatua jasoko dute. Turismo zuzendaritza nagusiak Nafarroko turismo gastronomikoa sustatzeko ekintza bat antolatu du ostegunean, Lodosako pikilo piperraren denboraldia hasi dela eta. Piper hori foru komunitateko gastronomiaren produktu ezagunetako bat da. Jardunaldia Lodosan eginda eta tokiko ordezkariek Nafarroko turismo enpresek eta eskualdeko eta nazioko 21 kazetarik eta influencerek hartu dute parte. Guztira 4 milioi jarraitzaile baino gehiago izan dira sare sozialetan, gastronomian, bidaietan eta bizimoduan interesa dutenak. Marketing digitaleko ekintza honen helburu nagusia Nafarroko gastronomiaren ospea sortzea izan da. Eta foru erkidegoa benetakotasun handiko paisaien arteko oreka ezin hobea eskaintzen duen helmuga turistiko gisa aurkeztea. Produktu bereziz betetako despensan eta bere gastronomia bere nortasunaren funtsezko zati gisa bizi duen gizartearen abegikortasuna. Jardunaldian parte hartu dute halaber Kultur eta Kirol eta Turismo Kontseilaria Rebeka Esnaola, turismo zuzendari nagusia den Ana Ribasek, Lodosako alkate Laura Remirezek eta jatorrizko deitura Lodosako presidente Pikilo Agirrek. Jarduera laborantzako lursail batean hasi da eta parte hartzaileek bertatik bertara ezagutu ahal izan dute Lodosako pikilo piperren landaketa bat. Baita piperretako batzuk bildu, erre eta dastatu ere. Jarraian taldea Belaskoko dorrera joan da. Nafarroko gobernuak zahar berritu berri duen dorrea. Bertan, Jesus Inigo sukaldari nafarraren proposamen gastronomiko bat ezagutu dute. Lodosako piperretan oinarritua. Iruñeko udala Zilbetiko monasterioaren kalea birmoldatzen ari da Donibaneko irisgarritasuna hobetzeko xedez. Eremu hori bisitatu dute hirigintza gerentzia eta batzordeko kideek. 462.000 euroko aurrekontua dute lanek eta helburua dute Zilbetiko monasterioaren kaleko irisgarritasuna eta joan etorriak hobetzea. Horretarako espaloi aurreratuak eraikiko dira dagoeneko dauden oinezkoendako pasabidetan. Oinezkoendako beste pasabide bat sortuko da eta ilaran eta perpendikularki aparkatzeko plazak berrantolatuko dira. Zilbetiko monasterioaren kaleak eta La Oliba monasterioaren kaleak bat egiten dute tokian oinezkoentzako pasabide bat sortuz eta hain zuzen ere hori izan da udaleko hirigintza eta gerentzia batzordearen arretagune nagusia. Hala, auzotarren eskariari erantzuten dio oinezkoendako pasabide horrek. Baita joan etorriak eta irisgarritasuna hobetu ere edozein etxaditik gurutzatu ahal izateko aukerak hobetzen baititu. Esku hartze mota hoiek hiriaren irisgarritasuna, segurtasuna eta ibilgarritasuna hobetzea dute helburu, Iruñak oinez dabiltzanen hiriak saria lortu zuen 100.000 biztanletik gorako hirien kategorian. Zabalik da urrian mintzakide programan izen emateko lehen epea, taupamugimendua.eus webgunearen bidez.
16 urtetik gorakoendako programa da, hizkuntzetarako Europako erreferentzia esparru bateratuaren B1 mailan euskeraz hitz egiteko gaitasuna dutenendako, eta talde txikiak osatuko dira horretarako, hitz jarioa hobetu eta euskera ikasteko prozesua azkartzeko xedez. Taupa Euskaltzale mugimenduak antolatzen du programa eta diruz lagundu dute Iruñeko udalak, Iruñerriko beste udalerri batzuk eta Nafarroko gobernuak. Debaldezko programa da eta parte hartzaileek euskera jakin eta hitz egiten dute, baina hizkuntza erabiltzeko mugak dituzte. Besteak beste, arrazoi hauen ondorioz. Inguruan euskera erabiltzeko aukerarik ez izateagatik eta euskeraz mintzatzeko zailtasunak izateagatik. Lankidetza proiektu bada, euskeraz hitz egin ohi duten eta hitz egin ohi ez dutenen arteko topaketan oinarritua. Halaber, euskaltegien laguntza izanen du programak baita elkarte eta administrazio publikoena eta kultur hezkuntza eta aisialdi elkartena ere. Mintzakidek ahozko hitz jarioa trebatzeko taldeak osatzen ditu. Euskeraz harreman atseginak sortu, hizkuntza erabiltzeko ohitura sustatu eta euskaldunen arteko hartu eman sareak sortua. Halaber, hainbat jarduera osagarria aberazten dute programa. Talde txikiak osatzen dira eta laukoteak, boskoteak, seikoteak izaten dira ohikoenak. Hala, lotsa gainditu eta parte hartzaile guztiek hitz egin dezatela sustatzen da, harreman eroso eta berdintzaileak sortuta. Gutxienez astean behin biltzen dira parte hartzaileek hautatutako gune publikoetan. Hauek izaten dira jarduera osagarriak. Mintza praktika saio bereziak, mendi taldea, mintzakide txirrindularitza, antzerki taldea eta mintza hitzorduak modu malgu batean eta zehaztasunik gabe, hala nola, mahai jokoak, laban eta saioak Iruñeko peñetan. Joskintza talde bat ere badago, 6-10 pertsonek osatzen dute eta urtzegunero modu autonomoan elkartzen dira plazara zentro komunitarian euskeraz josten aritzeko. Urriaren 18an Donesteben eginen duten Ipar Martxa tailerran Nafarroko Kirolaren eta Jarduera Fisikoaren Institutuak, Nafarroko Gobernuak eta Donestebeko udalak antolatu dute. Parte hartzeko izena eman beharko da. Ipar Martxa tailerra Debalde izanen da, eta lehenengo Donestebeko Osasun Zentroan egin dute hitzordua, 10-tik 12. Izena telefono bitartez eman behar da. 641-589-908 zenbakian, eta horretarako izen abizenak eta helbide elektroniko bat jakinarazi behar dira.